Irunen, 1900 urtean jaiotako itsaso ingeniaria, Gipuzkoako portu taldean hasi zen bere bilbide profesionala. Mutrikuku portuan olatu planoen ikasbidea garatu zuen. Bere lorpen teoriko ezagunena, harri lubetadun kai muturren kalkulurako formula berria baten adierazpena izan zen, Iribarren formula alegia. Halaber, Iribarren zenbakia garatu zuen ere. Horrekin, ondartza batetan, olatu islapenaren eta pitzaduraren arteko muga bereizia altzen.